Arratsalde on danoi. Bueno, ikusten zuen moduan, hemen 3 pertsonak arirauz gaur, alde batetik Arturo Apraiz, beste alde batetik Fernando Sarrenaindia eta Ainhoa Alonso. Hiuratiz, EH irakaslik eta bereziki geologiako saileko irakaslik diz. Eta gaur zerrei buruz gabe berba, nik uste orokor baten Zumendixai buruz, eta gero seguramente engorabe enfasiz gexaua La Palmako Zumendixin ze pasaran, da ze atxik pasaran, o ze pasaleiken, hori. Eta, gaur bizkate diferent izangora gauzi, normalin etxen dugu, lehen, itzaldiz etxen dugu, bi zatitxan banatu, erdixan deskantzu zartute, gaur pentsarau dana golpin etxi, gero eukiko galderak etxeko tarte bat, nahi rabena galderak egin, nahi rabenak zehoz debatiu, da galdera zaiu eta gero, hemen ekarri raben muestrak eta nahi basue kuriosea bizkat, horretako aukeri be egon gora. Eta beste baik, zeu hilatetzu eta testigue. Bueno, lehenengo eta baina esango zuen zergatik etorri den hiru itxaldizia emoten. Bueno, basi ginen itxaldizia eske ibili ziren hortik eta benga nok emango dugu, nik ez ni benga 3 egingo dugu, bale. Oskuan azkenien 3 egin genuen eta horregaitik 3 pelotari horiek horra agertzen dira kartel eder honetan. Bale. Orduan ikusiko duguna da, berak esan duen moduan, hasiko ga volkanismoaren inguruan kuriosidade batzuk eta errepaso historiko bat egiten, eta gero volkanismoaren ezaugarriak, erupzioaren ezaugarriak eta komentatuko ditugu, eta beti La Palma ukingo dugu atxian. Orduan La Palman gertatu denaren atzetik zer dagoen, azaltzea izango da gure helburue. Bale, horretarako, esmatzen dudan. Aurreratzeko, atzeratzeko. Eta pasatzeko zein da jakiteko horrengorako? Geziekin? Bale. Bueno, orduan sarreratxo bat eingot, gero La Palmako erupzioaren jatorriari buruz hitzengo dut, La Palman irtendako magmak nun eta nola sortu diren azalduko dut, zelan sortzen diren magma, ze prozesu berezia da lurraren barruan, lurraren barruan berez magmak sortzeko zerbait berezia sortu bida, baldintza arguntetan ez da ematen, eta azalduko ditu zeintzu diren baldintza horiek, eta gero volkanei buruz ni baino askoz gehiago dakiten, Fernandok eta Ainhoak hitz egingo dute, magma hori behin sortuta Gorunzko bidean eta kraterretik irtetzen danean gertatzen diren prozesuei buruz, eta gero arrisku volkanikoi buruz hitz egingo du Ainhoak. Bueno, irailak 19, igandea, hasten da Cumbre Viejako volkana erupzioan, eta medio guztiak, La Palmako uhartea sortzen ari da. Orain dela 2 milioi urte horre zegoen ezer, ozeano zabala bakarri zegoen. 4.000 metrotako sakonera zegoen ozeano. Hasi ziren erupzio volkanikoak sortzen, eta erupzio volkaniko bat bestearen ostean, 6.500 metrotako tontor bat sortu da. La Palmako uhartea dana gaur egun. Eta tontor guzti hori erupzio sortu da. Eta egia da, La Palma horrela hasi egin dela. Egia da, gizakiak bertan egindako karreterak, inbernaderuk eta etxeak suntsitu egin dituela, eta hori penagarria izan da. Baina berez, uhartea sortzen ari da, eta denporarekin orain dino gehiago handituko da. Orduan hor bizidanak badaki zerekin bizidan, eta horrekin bizitzen jakin beharko du. Hori adibidez apurbet ikusteko mapa hori da La Palmako mapa. Hor ikusten dituzuen kolore guzti horiek horiak eta grisak salbu, dan arroka volkanikoak dira. Azkeneko milaka urtetan sortutako arroka volkanikoak. Ez dago beste arroka klaserik hor. Uharteak, Kanariar uharte guztiak bezala, uharte volkanikoak dira. Hori ze da. Gizakia denetik erupzioak ikusi ditu, eta erupzioa jakin ez dugunean zelan sortzen dan, edo zen gauza bezala ez dakigunean zelan sortzen dan, beti jainkoen kontua edo leyenda eta miton kontua dela pentsau izan dugu. Bai Erroman, bai Grezian, Hawaii, Hego Amerikan, Japonian,
leku guztietan jainkoen edo monstru handien ondorioa zirela uste izan da. Gaur egun zorionez, jakin badakigu zergatik sortzen diren eta badakigu zelan funtzionatzen duen. Orduen jainkoen beharrik ez daukagu eta alde batetik hobeto, oso interesantea da vulkanismoaren sorrera prozesu hau eta eragiten dituen ondorioak ez dira interesanteak, baina sortzen den bitartean eta erupzioa eta bera oso prozesu ikusgarriak dira. Vulkanismoa ez da lurraren bereizgarri. Eguzki sistemako beste hainbat planetetan prozesu volkanikoak ere gertatu dira eta gertatzen ari dira. Adibidez, Marten, hor dago eguzki sistemako mendirik altuena, ia 22-23 kilometrotako altuera du tontor horrek, 600 kilometrotako diametroa du, eta erdian ikusten duzuen krater horrekin oso errez somatzen da mendi hori volkan badala. Orduan Marten noiz bai volkanak egon dira, gaur egun ematen du prozesu volkanikorik ez dagoela, baina Artisarrean eta Jupiterren planetan den Ion gaur egun prozesu volkanikoak ere gertatzen ari dira. Adibidez, Ion kalkulatzen da gaur egun, egunokaz, urteokaz, 200 bat volkan daudela aktibo. Guazen errepaso historiko txiki bat egiten erupzio volkaniko ezagun batzuen inguruan. Lehendabiziko erregistroa dauena erupzio batena, dirudienez, Frantziako kobazulo batean nahi dago. Lehen gizakiak egindako kobazuloan margotutako margo batek erupzio bat erakusten duela esaten dute horri buruz dakitenak. 36.000 urte ditu irudi horrek. Arrez geroztik, askoz ezagunagoak dira hemen agertzen diren erupzioak. 1979 urtean, Vesuvioko erupzioa, Pompeiako biztanleak betirako fosilizatuta utzi zituen. Eta horregaitik da hain ezaguna. 1783 urtean, Laki volkanda Islandian erupzioan jarri zen, eta Europako guzta gehienak 3-4 urtetan suntsitu egin zituen. Eta horren ostean Frantziako revoluzioa hasi zen. Orduan gaur egun onartu egiten da Laki volkanak nolabaiteko eragina izan zuela Frantziako revoluzioaren hasieran. Oso famatua da bebai, Indonesiako Krakatoa volkanaren leherketa izugarria, 1883 urtean, leherketa horrek sortu zuen tsunami bat, 36.000 hildako eragin zituena. Gero ja, adin bat dugunontzat eta denok gogoratuko dugu Nevado del Ruiz volkanarekin telebistan eta eman zituzten irudiak. Hanbe, egon zan loi fluxuak eta herri bat osorik estali egin zuen, eta 25.000 inguru hildako egon ziren. Eta beste izen honetako volkan honek Islandian, bebaita gogoratuko dugu, Europako espazio aereoa 4-5 egunetan itxi egin zuela guztiz. Bota zituen atmosferara, bota zituen errautzengatik, abioiak ezin ziren pasatu Europako espazio aereotik. Hauekin konparatuta, La Palmako erupzioa txikitsua izan da. Ezin ja minolaz ere hauekin konparatu. La Palmako erupzioa hasi zenean, eta urrian, lurraren azalean 40 bat volkan egon ziren aktibo. Batzuk La Palmakoa bezala ja itzali egin dira, eta beste batzuk denbora luzez aktibo mantentzen dira. Adibidez, Stromboli volkana hor Sizilian dagoena, 80 urtez aktibo dago. Ez La Palmak izan duen aktibitate berdinarekin, baina X minututara, ez dakizen badan, 20 minututara edo ordu erdiro, leherketatxo bat ukiten dago. Denbora guztian, 80 urtetan aktibo mantendu da. Eta oin eskema hau da, nik ondo azaldu nahi dudana. Hemen azaldu nahi dut, magmak sortzeko zelako baldintzak behar diren lurrean, lur sakonean. Eta horretarako, diagrama hau erabilikot. Hor goian kolore grisez lurrazala adirazi da. Eta lurrazala mantu zati batekin osatzen du litosferoa deitzen duguna. Litosfera da kanpo geruza zurruna. Zurruna da, oso solidoa, oso sendoa, eta hori dago goian. Eta litosferaren azpitik astenosfera dago. Astenosfera ere solido dago. Baina badauko
portaera moldakorra bat, badeko fluitzeko gaitasun bat denbora geologikoan. Hor materialak mugitu egiten dira. Plastilinaren antzera oso astiro apurtu gabe egoera solidoan, baina mugitzeko gaitasuna deuko. Orduan, horrek izango ziren, zelan kostaten duen, honekin hitz egitea. Diagrama horretan 3 lerro kokatu ditut. Bata da geotermaren lerroa. Honen markatzen du sakonerarekin temperatura zelan handitzen den. Orduan hasieran ikusten dugu temperatura sakonerarekin azkar handitzen dela eta gerota motelago handitzen dela. Bigarren lerro hau da solidusen lerroa. Horrek adierazten du mantuko arrokak, peridotitak deitzen direnak, mantuko arrokak, urtzen hasteko zelako temperatura behar dugun sakonera bakoitzean. Urtzen hasteko, galdatzen hasteko behar duten temperatura. Eta likiduz kurba honek markatuko luke mantuko arroka horiek, peridotita horiek guztiz galdatzeko, dana likido bihurtzeko beharko zan temperatura. Orduan grafiko hau ikusita, ikusten dugu lurraren barruan egoera normal batean magmarik ezin izango zala sortu. Magmarik ezin izango zala sortu. Orduan, magmak sortzeko prozesu berezi batzuk gertatu behar dira. Prozesu horiek dira hor jarritza dauden 3 horiek. Presio galera bat eman bida, temperatura igoera bat, edo sistemara elementu hegazkorrak gehitu behar dira. Lehenengokoa eta 3. dira importantenak. Bestea noizbait emoten da, baina askoz ere proportzioan, askoz ere arraroagoa da. Orduan horrek zer esan nahi du. Imaginatu hemen, 300 kilometrotako sakoneran dauden peridotitak, edozein arrazoi dalata, gero ikusiko dugu arrazoiak zeintzuk izan aldiran, 200 kilometrotan kokatzen dugula. 300 kilometrotan kokatutako arroka horiek 200 kilometrotan kokatzen ditugunean, bere presioa berehala jaitsi egiten da. 100 kilometroko sama kendu egin dugulako. Baina temperatura mantendu egiten da. Ze temperatura lurraren azpian oso lasai disipatzen da. Orduan lortzen dugu B puntuan egotea. Hemen egon diren arrokak temperatura berdinean, baina presio txikiagoan. Eta orduan magmak hor sortu ahal izango ziren. Bigarren aukera izango zen, hemen dauden arroka hauek 260 gradu gehiago berotzea, eta orduan helduko ginen puntu honetara, eta mantuko arrokak urtzen hasiko ziren ebe bai. Eta 3. aukera da elementu hegazkorrak gehitzea. Mantuko arroka hauek hor ur oso gutxi, edo apenas, edo ez dute urik. Orduan ura eta beste elementu hegazkorrak gehitzeko moduren bat balego, fusio puntua jaitsi ingo litzateke eta sortu egin ahal izango ziren magma horiek. Orduan, zerbait gertatu behar da, mantu horretan magmak sortzeko. Egoera normaletan ezin dugu magmarik sortu. Orduan oin ikusiko dugu magma horiek zelan sortzen diren sakonera horietan. Lurraren azaleko prozesu magmatiko gehienak 180 plaka tektonikarekin lotura zuzena dute. Orduan hemen mapa honetan ikusita lerro urdinez daude jarrita plaken arteko mugak. Puntu horiak dira azkeneko 40 urtetan gertatutako lurrikara handiak. Eta iruki gorriak dira azken 40 urte hauetan gertatutako prozesu volkanikoak. Orduan ikusten da gehienak plaken arteko mugekin bat egiten dutela. Orduan plaken arteko mugak badakizu 3 motatakoak daudela. Batzutan plakak urrundu egiten dira eta orduan muga divergenteak ditugu. Beste batzutan plakak elkarren kontra jo egiten dute eta plaken arteko mugak konvergenteak ditugu. Eta beste batzutan plakak elkarren kontra mugitu egiten dira horizontalean. Azkeneko kasu honetan ez da vulkanismorik emoten. Beste bietan emoten da vulkanismoa. Orduan plakak urrundu egiten direnean, adibidez kontinentean, Eki-Afrikako riftean, gertatzen dena da, hor goian dago. Hor daukagu Eki-Afrikako litosfera sendoa, baina Afrika lusatzen ari da, estentzioaren eraginpean ari da. Orduan, Afrikako riftaren azpitik, litosfera mehetu egiten da. Litosfera mehetu egiten danean, sakonera batean egon diren astenosferako arrokak, apurbet altxatu egiten dira. Eta orduan hor magmak sortu aldira. Eki-Afrikako riftaren volkanismoa azaltzen dutenak. Gauzak bera gertatzen da plaken arteko muga divergenteetan, baina ozeanoetan. Dortsal ozeanikoetan edo ozeano gandorrak deitzen diren egituretan. Hemen badakizue, plakak elkarren artean urrundu egiten direla, eta lurrazal ozeaniko berria sortzen dela.
Orduan, hor litosfera mehetu egiten da, eta sakonera batean dauden peridotitak sakonera txikiagoan kokatzen dira, eta orduan fusioa jasaten dute. Orduan, plaken arteko muga divergentetan, fusioa deskonpresioz sortzen da. Presio txikiagoan kokatzen ditugulako sakoneko arrokak, eta horrek eragiten du magmatismoa sortzea. Eta beste kasua da horra agertzen dana. Plaken arteko muga konvergenteetan, plaka bat, ozeanikoa dana normalean, ondoratu egiten da beste plaka baten azpian. Eta orduan plaka ozeaniko honek, hemen lurrazalean, mineral hidratatu asko ditu. Mineral hidratatu horiek ondoratzen direnean mantura, temperaturarekin deshidratatu egiten dira. Eta ura eta beste elementu hegazkorrak galdu egiten dituzte, mantura pasatzen direnak, eta mantuan fusio portzentai handiak sortzen dira. Behin fusio hori magma bihurtuta, dentsitate gutxiago duelako, goruntza abiatzen dira, eta sortzen da, Andes mendikatean sortzen diren bolkan guztiak. Egoera honetan sortu da, orain dela gutxi, telebistan agertu dan, Tonga bolkanaren leherketa izugarri hori ere. Tonga hemen kokatuta egongo litzateke, eta hemen plaka hau ondoratu egiten da bestearen azpien, olako egoera batean, eta hor sortzen da elementu hegazkorrak sistemara gehitu egiten direlako, magma kopuru bat. Magma kopuru hori gora egin zuen, eta izugarrizko leherketa gertatu zen. Azkeneko 30 urtetan egondan leherketarik bortitzena. Hiroshimako bomba atomikoa baino 5 aldiz indar gehiago izan duena. Eta horre sortu zuen tsunamia, ozeano bare guztian somatu zen, eta bar. Hau da uhartearen, uhartea sana, hori da uhartea leherketaren aurretik, astebete aurretik. Eta hau da uhartea leherketa baino ordu pare bat arinago. Ikusten duzu, erdiko hau, azpian magma egongo zen, eta gaineko arroka solidoak azpiko magmaren pilaketa horrengatik ondoratu egingo ziren. Orduan ondoratu egin zen, eta magma ur kopuru txiki batekin topo egiten duenean, izugarrizko leherketara egiten du. Leherketa horrek dana suntzitu zuen, eta gaur egun jatorrizko uharte horretatik gelditzen diren bi zati bakarrak hauek dira. Bale? Orduan, vulkanismoaren 80% jatorria plaka tektonikarekin lotuta dago. Baina badago beste 10% plaka tektonikak ezin duela azaldu. Orduan hor, arazoak sortzen, bere momentuan arazoak sortu ziren vulkanismo hori azaltzeko. Eta hor dituzue, punto gorriak dira, vulkanismo anomalo deitzen dan 10% hau, ez nun ematen den gaur egun. Eta adibiderik ezagunenak dira Hawaiiko irlak, Kanariako irlak, Islandia, Azores, adibidez leku horiek, ozeano erditan dauzen, uharte isolatu horiek gehienak, normalean prozesu honen bitartez sortzen dira. Eta honentzako beste prozesu bat gertatzen dela jakin badakigu gaur egun. Hau askoz ere sakonagoa dana. Mantuaren azpian, lurraren barruan, nukleoa dago. Eta nukleo eta mantuaren arteko mugan, badaude eremu batzuk temperatura handiagoa dutenak, eta beste eremu batzuk temperatura txikiagoa dutenak. Arrazoi desberdinarengatik, hori oin berdin ja. Temperatura handiagoko eremu horiek, arroketan sortzen dutena da dentsitate txikiago bat. Eta lurraren barruan dentsitate txikiagoko gorputzek goruntz joateko joera dute. Orduan mantuak portaera moldakorra duenez, material hau beroago dagoena, baina egoera solidoan. Hau goruntz egiten duena ez da magma bat, da arroka bero bat. Baina inguruko arroka baino beroago dagoena, eta apurka-apurka goruntz egiten duena. Metro bat urtero, ez dakiz zenbat zentimetro urtero, baina astiro mugitzen da. Eta orduan sortzen du olako forma bat. Zutabe bat deuko, eta hemen buru bat, txanpinoi baten antzera. Orduan goruntza bilatzen da, eta bapatean litosferara iristen denean, hor litosfera ezin du zeharkatu, zurruna dalako. Hor pilatu egiten da, eta hor pilatzen da izugarrizko beroa. Pilatzen da sakonetik datorren materiala, deskonpresio handia jasaten duena, eta hor nukleo eta mantoren arteko mugatik datorren beroa ere hor pilatzen da. Sortzen den magma nahikoa denean, gaineko litosfera kraskatu egiten du, arrakalak sortzen dira, eta basalto pilaketa izugarriak sortzen dira. Sortzen dira basalto plataformak deitzen diren egiturak. Imaginatzeko basalto plataforma zer da. Imaginatu Iberia peninsula guztia basaltoz estalita.
baina ez metro bateko kapa batekin edo, 2-3 kilometrotako basalto kapa batekin estalita. Eta hori 100.000 urte gutxi batzutan metatuta. Horrek izugarrizko gaitasuna deko klima aldatzeko, goitik bera, eta suntsipen biologikoak eragiteko ere bai. Suntsipen biologiko gehienak holako prozesuekin lotzen dira. Gizakia bere buruaz beste espadu egiten denporarekin, agian holako prozesu batek desagertara hasiko gaitu. Baina, ez dut uste horretara helduko garenik. Eta, orduen hau da vulkanismo anomaloaren azalpena, gero gelditzen dana behin burua ematen duen magma guztia azaleratzen danean, buru hori disipatu egiten da, eta bakarrik gelditzen zaigu zutabea. Eta zutabe horrek elikatzen ditu Hawaii bezalako uharteak edo La Palma bezalako uhartea. Holako egitura batek sortutako vulkanismoa da La Palman ikusi duguna. Eta, nik hemen itxiko dute azalpena. Orduan hau izango zen, azkeneko erupzioan gorriz markatuta dago La Palmako erupzioaren bitartez sortutako kolada, eta hor agertzen dira beste 4 kolada. Zaharrena 1585 urtean sortu zen. Orduan 500 urtetan gutxi gora bera, kolada horiek sortu dira. Imaginatu milioi urte batean, zenbat 500 urte dauden eta zenbat kolada jarri aldan bata bestearen gainean. Eta prozesu horiek dira La Palmako uhartea sortu dutenak. Orain Fernando komentatuko dizuet, nik magma sakonean zelan sortzen dan komentatu dizuet, eta magma honek gorunzko bidean eta behin volkanetatik azaleratzen danean, horrekin lotutako prozesuak, Fernando komentatuko ditu. Entzuten da? Bai, arratzalde ondan hori. Oin nik komentatuko txue pixka bat, Arturo esan duen bezala magma sortu da, eta hori goraka doie, ezta? Ondin horikan ez dako erupzio volkanikoa. Baina kontu da, erupzio mota desberdina da osala. Lehen aipatu ditu Arturok adibide batzuk, esaterako La Palmakoa, Tongakoa, egun dagoen hor telebistan, egon ziren Vesubiokoak, hau da, erupzio guztiak ez dire berdinak, ez dire seguelak. Eta orduan, tarte honetan, egingo dan izango da pixka bat azaldu, zeatik diferentea diesen erupzioak. Eta zeatik, erupzio batzuk diez horren zuntxikorrak, eta beste batzuk aldiz, lasaiagoa diez, ez diez horren arriskutsuak La Palmako lez, ezta? Eta hori ulertzeko, egingo duten izango da azaldu magmaren propietateak. Hau da, erupzioa ematen duen gai hori nolako den. Ondo ulertzeko erupzioa zeatik den modu baten edo besten. Orduan, magmaren kontzeptua ez da kontzeptu oso zaharra, geologian sartu zuen eskopek ondala urte batzuk, eta berrorek arrantzatu zuen hori esan da terminau farmaziako mundutik. Magma hitza berez existitzen zen lehenagotik medikamentu bat izendatzeko, ezta? Eta berre hitzetan magma bat, berak ez zituen ikusten magmarik. Beritzetan, magma zer likidoa zen, eta likido horretan zen partikula solido batzuk. Eta zertan oinarritzen zen definizioei, ikusten zituen ezaugarriak arroka volkanikoetan. Arroka volkanikoak aztertzarakoen, ikusten zituen arroka zati arrotzak, arroka diferentieko sartunde, masa horretan, ere ikusten zituen olako kristelak, olako mineralak, bilduta gai batean homogeneoa sana eta behiratsua sana. Eta bere definizioa gutxi gora bera iraundu izan du egunera arte. Eta egun onartzen den definizioetako bat magmentzako da gai mugikor badala eta silikatatxua. Eta hemen garatuko gara pixka bat zaitu ulertzen zer esan duen silikatatxu hori. Silikatoak dire mineral batzuk oso ugaria direnak litosfera horretan eta mantuan. Arturak aipatutako lurraren parte horretan hor badaude hainbat mineral, baina nagusiak volumenean dire silikatoak. Eta silikatoak zer dakete horien formulien? Oxigenoa eta silizioa. Oxigenoa eta silizioa. Eta guk urtutzen badugu olako arroka bat, hortik sortzen den magma aberatsa izango da elementu horietan. Hau da, magmetan espero da nagusiki oxigenoa eta silizioa egotea. Eta holan da. Eta zenbaterako proportzioen? Asko. Pisu portzentaian, erdia baino gehiago. Zeinbat magmak izan dezakete 100
75 baino gehiago pisu portzentaian silizia. Hau da, kilo batetik, kilo bat magma, 700 gramo baino gehiago, silizioa da, SiO2 hori. Eta gero, kantitate txikiagotan, egongo dire beste elementu kimiko batzuk. Egon daitezkenak, gainontzeko elementuak, burdina, aluminioa, manganesoa, hainbat elementu kimiko. Orduen, hori dela eta erabaki izan, magmak, eta beraz, hortik sortzen diren arroka volkanikoak, sailkatzea siliziaren portzentaiaren arabera. 4 magma mota edo 4 arroka mota agertuz. Oso aberatzak zirenak silizean, eta hoiei deitzen zaie magma azidoak, bitartekoak, silizio proportzioa bitarte horretan mugitzen diesenak, eta gero oso urriagoak diren silizean diesenak magma basiko ultrabasikoak. Esaterako La Palmakue. La Palman urten izan den laba hori da nagusiki basikoa. Hau importante izango da, ondo ulertzeko. Eta siliziarekin batera, gainontzeko elementu kimikoak ere badaukate orden bat proportzioan agertzen. Esaterako, magma basiko ultrabasikoak oso aberatzak dira elementu kimiko astunetan, burdina, magnesioa eta lakoetan. Eta aberatsa diesenez elementu kimiko horietan, magma horiek oso dentsua dire, pisutxue diez. Kostaten jakie pilo iotzie, printzipioz, porque dentsitate handia dakie. Aldiz, magma aziduek aberatsak dire elementu kimiko harinetan, potasioa, sodioa, fosforako elementuetan, eta gainera gai hegazkorretan. Orduen, magma azidoak oso harina dire eta errez iotzen dire. Hori dentsitatea. Eta gero dago beste propietate bat magmetan importantea dana, eta da biskositatea. Hau da, fluxuari mugitzeko zer nolako gaitasuna edo errestasuna deukon. Eta ikusten da, magma hauek, nahiz eta harinak izan, oso biskosoak dire, likatsuek, kostaten jakie pilo mugitzea. Da, ogi masa morun, kostaten jakie pilo mugitzea. Aldiz hauek, nahiz eta dentsuek izan, oso fluidoak dire. Errez mugitzen dire lur barnean. Eta gero beste elementu bat importantia dana magmetan, gai hegazkorrak. Eta gai hegazkor nagusiak dira ur lurrune eta CO2. Sumendietatik urteten diren gazak nagusike dire ure eta CO2. Eta ure edo CO2 zenbateraino, hel daiteke 8%raino pisu portzentaian. Hau da, 8 gramo kiloko. 8 gramo ur kiloko. Hori asko da. Eta ura eta CO2rekin batera hainbat gaz dauz. Hor askatzen diren gaz mota askotxo diez. Baina nagusiki hoiebie diez. Eta gazak lurbarnean ez daude burbuja bezala. Dauz likido, presioagatik dauz likido moruen. Hor disolbatuta magma barruen. Fase kondentsatu moruen agertzen diez. Orduen, bi propietate horiek, biskositatea, hau da, jariotzeko edo mugitzeko errestasuna dekon, eta dentsitatea, izango dire bi faktoren nagusi aginduko dutenak magma hori nola mugituko den lurbarnean. Eta zer nolako errestasuna izango den urteteko, eta urteterako momentuen nolako izango den erupzioa. Biskositatea, komentatu beharra dago, barkatu, silizio hori, silizio eta oxigenoa, atomoak ez daude aske. Kombinatzen dira oso askar eraikitzeko olako piramide bat. Deitzen zaiona silize tetraedroa. Olako forma hartzen du, silizioa inguratzen da 4 oxigenoz. Eta sortzen dira olako tetraedroa. Baina tetraedro horiek aldutenien, ensegida kombinatzen dire sortzeko polimeroak. Polimero mota diferentiek. Hori da joera. Temperatura jaitxeala, magma osuala, polimeroak eraikitzen dire. Eta geroz eta polimero gehiago biskositatea handitzen da. Gatzagoa da mugitzea hori. Polimerizazio maila txikia bada, tetraedroak aske badagoz, errezago mugitzen diez. Orduen, biskositateak aginduko du magma nola igotzen den lurbarnetik, nola urtengo da gainazalera, eta baita be leherkortasuna, ikusiko dugun bezala laster. Eta gero dentsitatea. Dentsitatea, magmen dentsitatea edo lamen dentsitatea ez pentsa dela oso diferentie arrokekiko. Arroka bat galdatzen denien, hortik sortzen den magma, ez da asko zera harinago. Ez da oso, 10% edo 20 bakarrik. Baina diferentzia txiki hori nahikoa da goruntza mugitzeko magma. Pixkatxu betarini izen dere, hasiko da magma goraka jotzen,
eta hor sortzen dire flotagarritasun indar batzuk, esaten diotenak, bale? Orduen, azten da magma jotzen astiro, pixkatxo bat arinagoa dalako inguruko arrokekiko, eta zer gertatzen da bertan dagoen gasekin. Bertan dagoen gasak hasiko dira pixkanaka separatzen, banantzen magmatik, eta sortzen gas burbuilak. Hori gertatzen da txanpai botila edo gaseoso botila zabaltzen dugunean. Osa, itxita badago botila ez diez ikusten gasi barruen. Baina purtsu zabaltzen baduzue, presioak entzen baduzue botilari, bapatean horra gertuko dire gas burbuila batzuk. Eta guzti zabaltzien, gasa eskapatuko da. Magmetan berdin gertaten da. Magma, lurbarnien dauenien, gas guztie dago txanpai botila moruan hor sartunde, kondentsatuta, ez direz burbuilak ikusten. Baina igotzean, hau da, presioa, murriztean, gas burbuila pixkanaka hasiko dira separatzen, eta hori deitzen da exsoluzioa, eta exsoluzioarekin batera, hau da, gasa banantzean likidotik hasiko dira molekula horiek elkartzen batu batzuekin, eta pixkanaka burbuilak azten. Eta magma horretan hasiko dira burbuila pilo sortzen, eta horrek emango dio oraindik arintasun gehiago, dentsitate gutxiago magmari. Eta bai magma azidoetan, hau da oso aberatsak diren silizean, zein basikoetan, askotan burbuilen volumena horren handia da, besikulak edo burbuilen volumena izan daitezkela ia ehuneko 98tik gertu volumenean. Eta, bueno, galdatuek, magmek, galtzen dute dentsitatea, eta horren dentsitatea izan daiteke 0,05 gramo zentimetro kubiko. Osa, ure baino, arinaue. Orduen, gas horiek, eragina izango dute magma nolo irteten den. Lagunduko dute oso azkar magmei urteten, eta ez bakarrik hori. Gas kopuru ere aginduko du erupzio hori leherkorra den edo ez. Eta gero dago azkenik beste faktore bat. Ura agertzie hor nun baiten. Magma hilotzen bada eta topatzen badu ure bai itsasuen, laku baten, errekan edo akuifero baten, hau da lurrazpiko ure, hor gerta daiteke ur hori berotzie eta gas gehiago gehitzea sistemari. Eta orduan leherkortasuna handitzea asko. Hori ere beste faktore importantea da, erupzioak ulertzeko zehati batzu diren horren leherkorrak eta aldiz beste batzuk lasaitsu hauek. Orduen, gai egazkorren kontzentrazioa ur meteorikoa edo, hau da, kanpoko ure topo egitea eta magmen biskositatea aginduko dute erupzioak nolakoa diren. Eta labur esan da, erupzioak labe irteera, dala erupzioa, labe irteera, hiru modutara emon daiteke. Modu lasaian, efusiboan, oin ikusiko dugun bezala, estrusiboan edo modu leherkorrean. Oin azalduko dugu, astiro, hiru mekanismo horiek. Efusiboa esaten zaio, laba urteten denean oso lasai. Hau da, laba, heldu da lurraren gainazalera, galdu ditu gasak, eta orduan urteten da modu lasai batean, modu jariokor batean. Hor, labek galdu dute gasa. Horregatikan, erupzio horiek dira lasaiak. Zer gertatzen da horietan? Irtetzen den laba biskositate txikia baduko, eta biskositate txikia esan nahi du laba basiko, ultrabasiko, horiek sortuko dituzte laba jario luzeak, hau da, laba koladak. Jaisten diezenak magaletik bera. La Palmen ikusi dugun lez. Aldiz, magma biskosoa bada, laba kolada ere mongo da, baina laba kolada hori ezin izango du oso urruti joen. Eta laba koladak izango dire, distantzia gutxikoak eta potoluek. Eta aldiz, oso biskosoa badiez, hor sortuko diez pitoiak, edo domoak, segun formie biribila den edo horratz modukue. Eta aldiz, gasa badaude, hau da, erupzioa leherkorra bada, hor magma apurtuko da, makina basatitan, eta zati horiek gehi gasak eraikiko dute egitura bat oso ikusgarriana da. Eta egitura ikusgarri hori deitzen da zutabe eruptiboa. Eta zutabe eruptibo horretan, hor dauden piroklastoak hasiko dira erortzen, eta segun eta piroklasto edo apurtutako materialen tamaina, askotan entzuten da olako izenak, bomba, lapili eta arrautza. Askotan telebizioen inoiz ikusi duzue. Izen horiek besterik gabe esaten dute zer nolako tamaina dakaten partikula horiek. Bomba, 64 mm baino handiagoak, hau da,
piroklastoz estaltzen lur sail handiak. Eta bukatzeko, batzuetan, zutabe eruptibo hori, horren dentsua da partikuletan, grabitateen eraginez erortzen da, osorik. Zutabe eruptiboa goraka jun beharrean, hasten da goraka jurten, eta batean erortzen da. Gora jun beharrean, beraka. Eta sortzen dira flujo piroklastiko dentsoak. Dire, kolada bezala, baina jun beharrean, modu jariokorrean, dago piroklasto guztiak suspentsioan gasean maldan bera juten. Eta hau bai direla, oso arriskutsuak gizakeentzako. Eta hauen abiadura 1 kilometro orduko izaten da, eta temperaturi horren barruan 600 gradu zentigradukoa. Eta hauek joeten dira, aldire pasatu magaletetik gora, bera, ez dire joeten baileretatik. Aldire pasatu mendi batetik bestera inungo problemarik. Bueno, orain Ainhoak azalduko zue pixka bat, behin erupzioa jarraipena egiten zaion, arriskuak saihesteko. Nik erakutsiko izuet gaur oin pixkat, azken finean, erupzio volkaniko bat nola bigilatzen den. Hau da, lehenengo, zientzilariak juten dira, erupzio komenigarria da zientzilariak jutea erupzioetara, danok ikusi ditugu hor vulkanologoak hitzeiten, asko vulkanologia ez da ikasten, normalean geologoa dira, eta gero espezializatzen dira normalean volkanetan. Baina ez dute bakarrik geologoek egiten lana, hor egiten dute lana geologoek, egiten dute fisikoek lana, egiten dute lana matematikoek, zergatik predikzio hor hartzen zientzilari ezberdinek hartzen dituzten datu horiek danak gero modelo edo eredu ezberdinek izaten dituzte eta nolabait hor hartatzen dituzten ondorio horiek agintariei erakutsi behar die gero gizarteari edo komunikatzeko benetan arriskutsua den edo ebakuatu egin behar den leku bat edo bertan egon daiken lasai, ezta? Ikusi dugu, Fernandok esan digun bezalaxe, magma basikoak edo ilunak direnak, silize gutxi daukatenak horiek askoz ere erupzio dira oso jariokorrak eta normalean ez dira leherkorrak izaten. Eta jendeari denbora ematen dio lasai-lasai bere etxetik ateratzeko Hawaien gertatzen den, Hawaien gertatzen den modura, danok ikusi ditu Hawaiko erupzio volkanikoak eta ikusten mezuean jendea lasai egoten da koladan begira, ezta? Zergatik, badakitelako magma horiek ez dutela inolako arriskurik eta denbora ematen diela etxera juteko edo bertatik ateratzeko berbaldin bada momentu baten. Baina badaude beste magma azidoak, silize asko daukatenak eta gas asko daukatenak askoz ere leherkorragoak izaten dira. Eta zenbat eta magma batek ur gehiago edo elementu jariakerroak izan, orduan eta leherkorragoa da. Eta leherkorra denez, magma gas horrek egiten duena da magma apurtu eta horiek bai izaten direla arriskutsua pertsonentzako. Zergatik, askotan ezin ditugulako detektatzen ditugu zientzilariak gasak detektatzen ditugu, baino ezin dugu esan noiz hartuko den erupzioa edo noiz izango den erupzio hori leherkorragoa. Honela, 1980 urtean, hau da, 20. mendearen bukaeran, nolabait bazegoen behar bat esartzeko edo kuantifikatzeko erupzio horiek ze mailatan zauden. Hau da, lasaiak diran edo leherkorragoak diran, eta horretarako egintzen proposatu zen eskala berezi bat, eta da volkanaren leherkortasun indizea edo indize de explosibidad volkanika. Eta orduan, zientzilariak egin zuten da eskala bat egin zuten, 0-tik 8 joaztenak, eta 0 duten volkanak izango dira volkanik lasaienak edo arrisku gutxien daukaten erupzioak izango dira, eta 8koak aldiz oso leherkorrak eta oso arriskutsuak diren erupzioai dagokio. Orduan, naiz eta 8 zenbaki ikusi, 0-tik batera pasatzeko leherkortasun horren indarra 10 aldiz handiagoa da. Hau da, batetik 2ra pasatzeko, leherkortasun hori bidertu behar dugu edo multiplikatu behar dugu 10 gandik.
Orduan, zertan dago oinarrituta indize hau? Alde batetik dago oinarrituta bolkanak erupzioan isurtzen dituen piroklastoen edo magma zati horien kopuruaren arabera. Hau da, zero moduko esplozio batek edo leherketa batek isurtzen dituen piroklasto magma zatiak askoz gutxiago dira, 8koak baino eta hor daukazue kubo handi horrekin adierazita. Beraz, zenbat eta indize honetan bat gehiago izan, esan nahi duena da, orain piroklasto kopuruak ikaragarri handitzen direla. Eta bigarrengo gauza hartzen da kontutan baita ere, eta da, piroklasto horiek edo magma zatitxo txiki horiek noraino iristen diren atmosferan edo estratosferaraino iristen diren. Adibidez, B3ko leherketa batean, piroklasto horiek iristen dira 6 kilometroraino. Edo, adibidez, B6 edo leherkotasun indizea 6 daukaten bolkanak, piroklasto hauek iristen dira 30 kilometrora arte. Eta 8koak iritsi daitezke 43 kilometro baino altuagotara. Estratosferaraino iristen dira. Bai? Orduan, gu pentsa genezake eskala hau ikusten baldin badeu, B0 edo B edo 3koak ez direla bolkan arriskutsuak, konparatuz 8koarekin, baina oso diskuratuta gaude. Zergatik? Porque naiz eta B txikiko edo leherkortasun txikiko bolkanak izan, badaude beste faktore batzuk leherkortasun hori handitzen dutenak. Adibidez, ura egotea. Ura egotea, elurra egotea, tifoi bat etortzea urarekin, adibidez, ura nahastea magmarekin, horrek eragiten duena da, ura gehitzen zaiola magma horri orduan gehiago apurtzen du, eta zatitxo horiek oraindik eta leherkortasun hori handitzen dute. Orduan ikusiko ditugu, hemen adibidetxo batzuk, behi txikiko bolkan batzuk. Hau da, Niaragongoko Kongon dagoen bolkan bat da, lehen urtean, maiatzean, izan zuen azkeneko erupzioa, momentu honetan ere aktiboa dago, eta nolabait bijilatzen ari dira, erupzioan sartuko den edo ez. Zer gertatzen da bolkan honi? Bolkan honek bere barnekaldean, gaikaldean dauke laku bat dauke. Hau da, dira oso bolkan gutxik izaten dute laba laku bat barnean, eta hau da hoietariko bat. Eta Niaragongoko bolkan honen azpian 2 milioi persona biziten herria daukeu, Gomako herria daukeu, Kongon. Eta ikusten memezue laku bat daukeu hemen. Bolkan honen azpiko magma, laku honen azpian magma dago. Eta momentu honetan, zer esan deulen, naiz eta magma lasaia izan, bere konposizio kimikoa erupzio lasaiak emango dituelako, bertan, laku honek magmak apurtzen baldin badu edo zeharkatzen baldin badu lurrazala eta jartzen baldin bada kontaktuan lakuko ur honekin, horrek eztanda ikaragarria izango da. Eta da, Afrikako bolkanik arriskutsuena da. Zer gertatzen da? Bolkan hau oso zaila dela iragartzeko. Pentsa genezake magma basikoak dira eta pentsa genezake lasai jaitsiko diala, baina kasu hauek oso berezia dira eta oso abiadura handia jasatzen dituzte, magma oso berezia delako eta CO2 kantitatea handia daramalako. Orduan, 2002an izan zen erupzioan, jende pila bat hil zen. Inorretzelako konturatu magma goitik bera satorrela, eta bolkanak ez zituen abisuak eman. Eta aldiz, lehen urteko ekainean izan zen erupzioan, egun argiz izan zen, arratsaldeko 6 izan zen, jendeak ikusi zuen eta jendeari denbora eman zion bertatik aldeiteko. Baina arazo badakegu hemen, bolkan honen behatokiko finantziazioa falta da. Lehen urtean, 2020 urtean, finantziazio moztu zioten Kongoko behatoki honi, bolkan honen behatoki hori, korrupzio kontuak zirela eta. Orduan, momentu honetan Kongoko gobernuak eman dio dirua, baina ez da beharrainekoa. Eta baita ere, hemen, bizi diran gerrilla ezberdinek, bolkana bijilatzen dituzten lanabesak apurtu egiten dituzte. Ez zaielako komeni jendeari esatea noiz hasiko da erupzioan bolkana. Orduan da,
Afrikako volkanik arriskutsunetarikoa. Eta bere behia, ikusten duzuten ez bezala, bere leherkortasun indizea bat bakarrekoa da. Bale? Pasatuko dugu, mundu guztia, 2018an Hawaira begiratzen nahi ginen, eta Hawaiko emari lasai, kolada lasai haiek ikusten nahi ginen, telebistan. Baina munduko beste puntan, Guatemalan, El Fuegoko volkana erupzioan hasi zen. Eta prentsak ez zion bat ere kasurik egin. Igande bat zen, kasu honetan, volkan honetan, magma basikoak ziren, eta lava kolada lasai bat izan beharrean, gas asko zuen, eta lehen esan dugun bezala, fluxu piroklastiko bat moduko erupzioa izan zuen. Hau da, 100 kilometro orduko jaitsi zen goitik bera, eguardian, eta hodei honek dauken temperatura 300 gradu zentigradotakoa da. Eta inguruan zeuden herriak danak gainezarri zituen. Zergatik, agintariek naiz eta bazakiten erupzioan zegoela eta naiz eta bere aktibitate ondia izan, ez zuten arrisku abisua gorrire igo. Eta jendeak lasai egon zen bazkaltzen eta jende asko hil zen. Orduan, bigilantzia ezinbestekoa da, alde batetik datuak behar dira, eta komunikazioa agintariekin ezinbestekoa da. Hemen daukazue nola geratu zen herria fluxu piroklastikoaren ondoren. Beste kasu berezi bat da, 1981an Pinatuboko volkana lehertu zenean. Pinatubo dago Indonesiako Luzon uhartean dagoen volkan bat da, inork ere etzakin volkan bat zeni, porque oso nahiko forma berezia zeukelako eta vegetazioa eta baso asko zeon bertan, eta etzan ikusten volkan itxura zeukenik, baina urtebete lehenago ikaragarrizko lurrikara izan zen, 7,7, hau da, oso ondia. Eta orduan, bertako biztanleak, basoetan bizi diran biztanleak dira, Espainiako konkistadoretik iesi juntziren oindala 5 urte iesi juntziran biztanleak dira. Eta ikusi zuten hor gas asko ateratzen zela. Eta orduan, agintariei deitu zien eta esan zien, baitu, hemen gas asko ateratzen nahi da. Baina zintzilaria juntzienean bertara datua jasotzea, ez zuten ezer ikusi, berezirik. Baina esan zuten, hemen gaudenez, hartu ditzagun datu batzuk eta ikusi ditzagun zer harreko mota dauden hor inguruan. Eta aztertuz inguruko arrokak, konturatu zien hor zauden arrokak, fluxu piroklastikoen ondoren sortutako arrokak zirela. Oso erupzio leherkor eta bortitzen ondoriozkoak zirela. Eta egin zuten, hartu zituzten, aztertu zituzten, datatu zituzten, eta orduan konturatu ziren 500 urte lehenago aurreko erupzio baten sorturikoak zirela, eta orduan urtebete lehenago hasi ziren bigilantzia egiten Pinatuboko volkanarena. Orduan, ekaina iritsi zenean, eta erupzioan hasi zenean, 1, 2, 3, 4, 5 aldiz azkeneko erupzio leherkorragoa izan aurretik beste 4 aldiz hasi zen leherketak ematen, ordurarko agintariak eta zientzialariak inguruko 40.000 lagun ebakuatu zituzten. Eta oso jende gutxi hil zen. Zergatik, alde batetik zientzialariak ondo egin zuten lana, baita ere agintariak bere lana ondo bete zuten, eta kasu honetan Pinatuboko erupzioa, naiz eta behi-seikoa izan, oso altukoa, gizartean bizizan biztanleriari kalte gutxi egin zien. Hemen daukazue, gutxi gora bera nolakoa zen mendiura, hau erupzio bitartean hemen magma geratu zen, aziduak dira, eta bertan pilatuta geratu zen magma, eta azpikaldetik etorri zen gasa akumulatu zen behekaldean, eta momentu bat iritsi zen dana lehartu zela, eta gaur egun laku bat dago. Momentu honetan ere, aktibitate pixka bat ematen nahi dan volkan bat da. Eta horrelako leherketa itzela izan zen, bere errautsak 55 kilometrotaraino iritsi zirela estratosferaraino. Eta hor ikusten dituzuen pilerro horiek dira errautsak, estratosferaraino iritsi ziren errautsak. Hau, espazioko transbordadoretik ateatako argazki bat da. Eta hemen pilatu zian
errauts guzti horrek eragin zuen eguzkizpiak ez usustea pasatzen lurrera eta ipar hemisferioko temperatura gradu erdi bat jaitsi zen. Orduan, ikusten duzutenez, ezinbestekoa da, bigilantzia egitea bolkan batean eta baita ere komunikazioa izatea agintariekin eta agintariak biztanleriarekin. Eta nola egiten da orduan bolkan baten bigilantzia edo zaintza nola egiten da? Hiru gauzari begiratzen zaie normalean. Alde batetik, lurraren nola bibratzen duen edo zer nolako lurrikara gertatzen dian. Bestaldetik, ikusten da eta aztertzen da ea lurrazaleko arroka horiek nolabait deformatzen diren, edo tolesten diren, edo hazten diren, edo ondoratzen diren, eta beste gauzare baitiri begiratzen zaio ea gasak, magmak daraman gas horien edukiak nolakoak diren. Orduan, zaintza hau eginda La Palmako uhartean. La Palmako uhartean egunero behatzen da asteko 7 egunetan 24 orduz urteko 365 egunetan. Eta zer egiten da, zer begiratzen da? Alde batetik, hor bertan dauden geologoek egiten dutena da, bolkan ezberdinak behatzen dituzte, momentu oro edo egunero, astean behin edo, joten dira ikustera inguruko arroka guztiak. Bestaldetikan, lurrikarak detektatzeko dauzkate hainbat estazio adierazita, hemen hori azaltzen direnak. 2017 urtera arte 5-6 bat estazio zauden lurrikarak neurtzeko, baina 2017 urrian eta 2018ko otsailean lurrikara multzo batzuk izan ziren. Eta lurrikara multzo horiek, nahiz eta txikiak izan, eta gas edukiakin askatu zien gasakin, alertan ipini zituzten bertako behatokiko zientzilariak eta estazio gehiago ipini zituzten. Eta egon dira erupzio garaian, egon izan dira 12 bat leku lurrikarak detektatzeko eta gainera portatilak diren sismografoak ere ipini izan dira. Han egon dira Madrilekoa, Sizilikoak, Portugaleko ikerketa taldeak eta haiek gehiago ipini dituzte, datu gehiago ipintzeko. Bestalde, lurraren abedo ikusten da nola deformatzen da, edo nola tolesten da, nola altxatzen da, nola ondoratzen da, eta horretarako baita ere daude 4 antena daude jarrita irla ezberdinetan. Eta 4 antena hauetan daude hainbat puntu, 5-6 puntu antena horren inguruan. Eta kontrolatuak izaten dira sateliten bidez. Hau da, arroken La Palmako lurrazalaren deformazioa aztertzeko sateliteak erabiltzen dira. Eta gero gasak aztertzen dira, hau da, magma goruz dijoanean esan dugu, gas hori magmatik askatu egiten dira. Orduan, gas hori lurrazaleraino iristen da. Orduan, zer egiten da? Airean dauden gas horiek analizatzen dira, uretan edo urazpiko uretan disolbaturik geratzen dian ur horiek aztertzen dira, eta baita ere lurtzoruan dagoen gasak ere aztertzen dira. Eta hau zergatik, gauza bat gertatzen da magma bat igotzen denean. Magma bat lurbarnetik lurrazaleraino iristen denean, esan dugun bezala presioa galtzen du, eta presio galtzen denean zer gertatzen da guk txampain botella bat irikitzen denean, burbuiak ateratzen direla. Orduan, burbuia horiek zer egiten dute? Burbuia horiek behetik goraino mugitzen juten dira. Sakonera onditik, sakonera gainazaleraino. Orduan, lehenengo askatzen den gasa CO2 izaten da. Orduan, goian ditugun, aztertzen ditugunean, bai lurrak eta bai aireak eta CO2 ikusten baldin badeu, detektatzen baldin badeu, badakigu azpikaldean magma sartu dela. Lehengoko gasa izaten da detektatzeko. Eta honekin batera, lurrikarak sortzen dira. Hau da, magmak bere bidean, arrokak zeharkatzen dituztenean, lurrikarak sortzen ditu. Arroka horiek mugitzen dira, magma horren mugimenduak eta lurrikara batzuk sortzen ditu. Eta inguruko arrokak hazten dira
azten, zuk bultzatzen badin badezu, gauza bat lehen lekurik etzeagona, azkenean zer egiten dira, arrokak hasi bezala. Orduan, magma hauek gero, beti goruntz dijoaztenak eta asko sakonera txikiagora iristen denean, orduan beste gas bat azkatzen da. Urrengo gaza azkatzen dena da, normalean, sufre oxidoa. Danok ikusi dugu, la nube tóxica del azufre, ezta? Del óxido de azufre. Orduan, magma, nahiko hurbil dagoenetik gainazaletikan, azkatzen den gaza azufre dioxido hori izaten da. Eta baita ere, gertatzen dira beste lurrikara motak. Ikusten da eta entzuten da, batipat entzuten da, arrokak, magma horrek igoerak eragiten duen arroken ausdurak. Eta detektatzen dira beste lurrikara mota batzuk. Eta baita ere, gertatu izaten dira, arrokak apurtzen hasten dira, tolesten hasten dira, eta baita ere, hemendikan gas hauek askatu direnean, lurrazpiko urak edo akuiferoetan dauden ur horiek kontaminatzen dituzte, edo baita ere iturburuetatik ateratzen diren ur horiek eta baita ere kontaminatzen dituzte. Eta horregatik hartzen dira urak, analizatzen dira urak eta lurzoruetako gasak. Orduan, hemen ikusten duzuen nolakoa dan, aktibitate sismikoa detektatzeko estazioak nolakoak diren La Palman. Alde batetik badaude hemen daukegu antenak horrek detektatzeko, lurrikarak detektatzeko, eta batzuk daude lurrazpian sartuta, eta beste batzuk daude zuloetan sartuta. Orduan, detektatzen da, une oro, ikusten badin badezue, lurrikara ezberdinak. Batzuk sakonagoak direnak, ikusten badin badezue, batzuk sakonagoak direnak, eta beste batzuk, arroka ostalariak apurtzerakoan sortzen diren lurrikarak. Eta horregatik vulkanologoak eta geofizikan jartzen dienak hauek detektatzeko gai dira. Aktibitate sismikoa, lehen esan dugun bezala, lurrikarak ikusi ditugu, lurrikarak ematen dituzte. Orduan, 2017 urtean eta 2018 hasieran esan deten bezala lurrikara multzo batzuk gertatu ziren. Eta ikusten behimezue, hauek dira 2018an sortutakoak. Hau da, hasi zian, detektatzen lurrikara multzo bat, eta honekin lagunduta gasak nertu ziren. Lurbarnetik ateratzen ziren CO2 gasa. Eta, hau da, lurrikarak nun zauden kokatuta erupzioa eman ondoren. Hau da, adibidez, urriak 26ko lurrikarak 154 lurrikara baino gehiago izan ziren, eta ikusten badin badezue, sakonera ezberdinetara eman zen. Alde batetik, dakeu, gutxi gora bera, 30 kilometrotako sakonera magma sartu zen lekua, eta gero magma igo zen, eta beste magma biltegi badakeu gutxi gora bera 15 kilometrotako sakonera. Orduan, ikusten duzutenez, lurrikarek pixka bat kokatzen digute nun dabilen magma hori, magma biltegi hori. Bestalde, hor dugu, adibidez, bigarrengoko gauza bigilatzen dena da, ea lurrazaleko arroka horiek nola deformatzen diren, edo nola ondoratzen diren, edo tolesten diren, edo handitzen diren. Eta horretarako, sateliteak erabiltzen dira. Eta sateliteak ematen duten datuak zentimetro bateko goraberak ere detektatzeko gai dira. Orduan, guk hemen dakegu, adibidez, gauza bat, inklinometro batzuk, hau horrela dago, magma bultzatzen badin badugu, ikusten behimezue, nire eskuak zer egingo du, gehiago okertuko da. Orduan, datu horiek jasotzen ditu, eta hauek horrela jartzean, ikusten behimezue, malda, edo pendiza, arroken pendiza hori aldatu da, eta sateliteak detektatzen dituzte. Orduan, estazioak, GPS antenan inguruko estazioak adibidez gauza bera egiten dute. Daude, antena baten inguruan demagun hemen 3 ditugula kokatuta, eta magma goruz dijoanean handitzen du arroka ostalaria, eta orduan zer gertatzen da. Handitzen direla eta estazioen arteko distantzia handitzen dela. Eta hemen ditugun desberdintasun, nahiz eta zentimetrotako gutxikoak izan, sateliteen bidez detektatzen dira. Eta hemen dakeu irudi bat.
Hemen, erabiltzen den teknika bat, pasatzen da satelitea, leku batetik, La Palmako irlatik, eta pixkat beranduxeago berriro ere pasatzen da satelitea. Bidaltzen ditu radar uinak eta berriro jasotzen ditu. Eta ikusten da zein desberdintasun dago aurretik eta ondoren. Hemen daukegu La Palmako adibidez kolore hauetan eta deformatu gabe, lurrazala deformatu gabeko aurreko egunetako irudi bat da. Eta hau da, ikusten baldin baduzue, hemen lerro hauek, bata besteren ondoan dauden lerro hauek adierazi nahi duena da bolkanaren inguruko arrokak nolako deformazioa daukaten. Zenbat eta gertuago izan kolore ezberdineko marra hauek, orduan eta deformazio handiagoa dute. Hau, adibidez, sateliteen bidez egiten da. Europar espazioko agentziko Kopernikus programako Sentinel-1 eta Sentinel-2 sateliteek lagundu izan dute datu guzti hauek jasotzen. Eta ikusi izan da, erupzioak gertatu zenean, lurrazala 21 zentimetro igo zela. Inguruko arrokak 20 zentimetro igo ziela. Orduan, deformazio hau ez baldin bada bukatzen, ezin da esan erupzioa ere bukatzen denik. Eta orduan, naiz eta volkanak, La Palmako Cumbre Viejako volkanak, naiz eta ja etzun botatzen gasik eta nola etzun botatzen piroklastorik, magmazatirik, ezin zan esan gerauta zegoela, oraindik deformazioa mantentzen zalako. Momentu honetan, iritsi da, daukeun lurra, volkanaren inguruko lurra 6 zentimetro hazi da. Eta gero baita ere, azkeneko egunetan, Defensa Ministerioko sateliteak ere lagundu zuen ikerketan. Orduan, geologoek egon izan gea, ikusten behar zuen laba kolada horietatik laginak hartzen, eta ikusten zer nolako ezaugarriak zituzten mineralogikoak eta kimikoak. Hauek dira lehengo irudiak atera dienak, hauek dira piroklastoek edo zati txikiek izaten duten itxura, eta hau da errautsak daukaten itxura. Eta hemen daukazuek gaur egun adibidez nola hirian metakin horiek, hau da, volkanak isuritu dituen piroklasto guzti horien azterketa. Zergatik? Volumena nahi dutelako kalkulatzea. Zenbat piroklasteo jaurtu dituen Cumbre Viejak, ezartzeko volkanaren leherkortasun indizea. Eta ikusten baldin baduzue, hau da bestaldetikan gasak neurtzeko modua. Ikusten baldin baduzue hemen zulotxo bat sartzen da, eta xurgatu egiten da gaza, alde batetik xurgatu egiten da gaza, eta bestaldetikan badaude horrelako estazio batzuk airea ere xurgatzen dutenak eta detektatzen dute CO2 edo azufre dioxidoa. Orduan, kasu honetan danok konturatu ginen, oso balio altuak eman zituztela azufre dioxidoan, eta akordatzen baldin bazarete, esaten zuten telebistan, llegará la nube tóxica del CO2. Eta gero etzan nahi horren beste iritsi. Hemen daukeu La Palmakoa, eta guzti hori nola egiten dute. Modelo matematikoak egiten dute, aire norabidea ikusita, noraino iritsi daiteken azufre oxido hori. Baina, azkenean, zer gertatzen da, diluitu egiten dela airean. Ez da horren bestekoa izaten. Hau oso esageratua izaten da normalean. Hemen daukezue nola izan ziren CO2 neurtzen, alde batetik itxasotik nola neurtu zuten CO2, baita ere hemen ikusten duzue beste neska bat nola izan CO2 inguruetan neurtzen, baita ere temperatura, piroklastoen temperatura hartzen eta gasak neurtzen inguruko erupzioaren bitarte guztian. Eta hauek dira, hemen ipini dizkizueten goiko bi diagrama hauek, ipini dizkizuet zergatik jarri zituzten zientzilariak alerta 2017an. Hau da, lurrikara multzo horiekin batera, helioa eta CO2 askatu zen. Eta ikusten behar hor ikusten duzue goian, zer nolako helio eta zenbat magmatikoa zen, hau da, magmatik askatu zen CO2 neurtu zituztela. Eta horrek ipini zituen zientzialari guztiak alertaia La Palman. Hau da,
beraiek ez zakiten zientzilariak benetan zein egunetan hasiko zen erupzioan, baina basakiten ja bazatorrela. Ezinezkoa da esatea zein noiz lertuko da, baina ja 2017an gasa hauek neurtzerakoan eta lurrikarekin batera ja jakituntzien martxan zagoela magma betik gora zatorrela. Hemen daukeu pixka bat, sakonean ikusita, 2009-tikan eude izanet, La Palmako irla urtetan jarraitu izan da, eta hemen daukeu, zer nolako magma egon ziren datuak jasotzen 2009 urtetik 2015 urteraino. Eta ikusten behin badezue, magmak gorriz eta gezi hori horren bitartez ikusten da magmak zer ibilbide egin zuen. Hau da, 30 kilometrotako sakoneran dagoen magma hori, ikusten behin badezue, eskubi aldera juntzian, eta Cumbre Vieja eta askoz ere iparralderago mugitu zen magma hori. Baina, zagertatu izan da gaurko azkeneko datuekin, ikusi da, magmak beste bide bat jarraitu duela 2017 urtetik. 2015 urtetik. Viejako erupzio horretan bide bat berri bat topatu du, horrela liburu moduko bat, betik gora, eta Cumbre Viejan atera izan dira. Hemen daukeu gutxi gora bera modelu bat, nola, bide hori, 30 kilometrotik, nola jundan adibidez goraino, eta azkenean lartu egin dela. Eta nola geratu da? Ikusten baldin badezue, geratu da, 7 aho hauek dira Cumbre Viejako volkanaren itxura. Ez dauka zulotxo bat, baizik eta dauke haurdura baten zehar, nola igo dan liburu bat bezalaxe, horrela igo da magma hori, izan beharrean horrela multzoan, horrela igo da, eta ikusten bezue hor daukagun aho ezberdin horiek dira Cumbre Viejako aho ezberdinak. Baina, vigilantzia oraindik ez da bete. Ez da bukatu. Oraindik jendea dago, urak neurtzen ari dira etxeetan ere, etxean azpiko CO2ak eta neurtzen, inguruko etxetakoak, ikusten behin badezuen mantenimentuak egiten ari dira, baita ere lurrikarak edo nolakoak dira, eta ari dira garbitzen, estazio ezberdinetako ekipo guztiak garbitzen ari dira. Eta oraindik ere, lurrikarak ere zaitzen ari dira. Eta hemen dutzuen guzti hau, hemen daukazuen hau, da Junga-Tongako oindala 15 eguneko erupzioa ere La Palman detektatu zen. Zergatik jarraipena egiten dalako. Eta bukatzeko nahi nizuen esan, ez bildurtzeko volkan batek ateatzen duen CO2arekin, oraindik guk geure bizimoduarekin CO2 askoz gehiago askatzen dugu, volkan batek askatzen duena baino. Eskerrik asko. Nahi dezue zerbait galdetu, kuriositateren bat. Baten batek galdera ipauke, esku altza, mikrofonu eruteko berana. Atzalde hon iruroi, deskarrik asko ondarur etortearen, nau txarla interesantiago emotea. Otaten da? Entzuten da? Nik bio hiru gauzak eta hemen kuriosidadik zegoen esanan araberan. Gauza bardinera, aspaldizena entzuten la falla de La Palma. Osea, falla da plaka tektoniku gauza bardinera, porque hor hasieran ikusi duen erraxak plaka tektonikun alaku, precisamente esan pasaten Kanariaztik. Fallak edozein lekutan egon da. Eta plaken arteko mugak, bakarrik plaken arteko mugak gauz. Plaken arteko mugak dira litosfera osoa apurtzen dituzten haustura.
Eta failak izan aldira metro batekoak, 100 metrotakoak edo hainbat kilometrotakoak. Orduan ez daukie zerikusirik. Adibidez magmak Urunzko bidean, La Palmako bidean, hainbat faila sortu ditu berak. Kraskatu egiten ditu litosfera zurrun hori. Orduan kraskatzen dituen bakoitzean faila txiki bat sortzen du. Orduan eskala guztiz desberdineko kontuak dira. Vale, bueno. La Palmako uharteak badu nolabait hemen goitik behera handi bat. Haustura handi bat aukera. Uharte horrek. Eta ikusten baldin badezue, kolada... Bai. Ikusten dezue nola laba kolada kalde batea eta bestera dikoazten. Da, gutxi gora bera hemen haustura bat dago goitik bera, eta horrek laguntzen du magmak eta betik gora norabide honetan igotzen. Gutxi gora bera, gaino bai. Hemen dakeu, goitik bera, dakeu Cumbre Viejako... Esateot hori, tenegian izan zanin, bertan gebizen arrantzan, ez opzionik hori Kanariaz, bizkat itxosutik, ze arrantzan, arrantzan ebiltze ginen bertan. Da, bueno, hor beste dokumental bat abil, nik ikusi dut hori ja bi irubidar, horrek Amerikan bireken jako ja urte batzuk, egunen baten kolapsaleik gela hori mendilerru, mendiladera bat oesteko parteku La Palmaku, itxosa jauzi, eta provokako leukela megatsunami bat, eta barrioko leukela Estados Uniosko kostibe baita, pentsateo kaskarra batzuei bizkate. Bai, hori aukera hori beti dau. Tsunamiak sortu aldira lurrikar handien bitartez edo lur jauzi handien bitartez. Eta egia da La Palmako magal bat bestea baino ez egonkorragoa dela. Eta aukera badao, ez dakit hori gertatuko da, baina hori gaur egun bai dagoela registratuta. Bai, aparatu hauekin mugimendua adierazten da bienak, hor mugimendua egongo balitz, apurka-apurka joango zan hasieran jeusten. Eta somatuko abien ondoratzen ari dela. Eta behin martxan hasten danean, gero baliteke dana batera joatea. Hemen ere lur jauziak berdin gertatzen dira. Edozein lur jauzi inguruan, hemen ondarrun ukin jozue, baten bat, hori egongo balitz monitorizatuta, zuk ezin jozu esan, behitu ordu bete barru jauziko da. Baina jauziko dala bai esan aldozu. Ze harinau apurret mogidu egiten da. Eta gero harinau mogidu egiten dan hori, urez bete egiten bada, pisu gehiago hartzen badu, orduan erortzen da dana batera. Egia da hori noizbait jauziko balitz, olatu izugarri handi bat sortuko leukela. Eta hori olatu hori behin, zuk imaginatu hori itxaso lasai deukozu, eta La Palma erdia, ondoratu egiten da. Orduen horrek sortzen du izugarrizko desnibel bat. Orduen desnibel hori konpensatzeko olatu bat sortzen da, olatu erraldoi bat, bidaiatzeko gaitasun handia duena eta kostaldera iristen denean, itxasoaren formarengatik, ur kopuru hori gero eta leku txikiagoan sartzen da, eta lurraren barrura sartu leke izugarrizko indarrarekin. Noiz bai gertatuko balitz, bai gertatu leke tsunamia. Oin gertatuko denik, hori nik ezin biotesan. 300 metroko olatu? Ez, 300 metrokoa ez. Ona metro bat. Inoiz egondan lurrikararik, baina... inoiz egondan tsunamirik handiena, bai heldu da 300 metrotako kostaldean, baina gauza puntual bat izan zen. Izan zen Alaskan, imaginatu fiordo itxi bat, eta fiordo horren alde bat, Brown erori izan. Orduan, fiordoaren beste aldean, hor zegoen ura, igo egin zen goraino. Baina izan zen leku itxi batean. Ozeano batean, 10-15 metroko tsunami bat sortzea izugarria izango litzateke. 300 sekula ez. Bale, eskerrik asko. Bueno, beste haue pelikulan ikusi txagure, osea, volkanataz batzuk esplosibos, ez da etxe esan baraue, horre magma efusigon, ez da erdixe esan bazu, osea, por ejemplo, Krakatoa zan esplosibu. Ostea ni tenegia ikusi gendu, bueno, tenegia volkan txigiz ezan, baina hane eruzinu etxean, baka minuture ero brrrra, berane gorra ariaz, ez da? En cambio, hori pelikula gure, porque Krakatoa gure negu hendigan hango zen.
Baina, volkanes de tipo explosivo, ose, ze aldera hori, ze atxi pasatzen da hori. Azidoak direlako. Bai, lehen esan dut bat Pinatubokoa oso bortitza izan zela. Hori da, 20. mendeko horrelako Krakatoa baino txikiagokoa izan zen, baino oso handia izan zen. Eta da magma azidoa dalako. Eta horre dauke ur asko, magma horrek eta CO2 asko. Orduan, askatzen denean presioa edo gu botilaren kortxoak entzen daunean, eta presio hori gutxitzen dugunean, gas hori juten da, lehengo askatzen da eta erresateatzen da volkanetik, baino magma igotzen da, ezta? Eta magma hori nola azidoa den esan dugu biskositate txikia daukela, ez dauke errestasunik mugitzeko Hawaien gertatzen den bezala, eta orduan ze gertatzen da, volkanaren gainakaldea taponatu egiten du. Eta orduan ja tapoi badauke eta atzetikan oraindik magma gehiago dauke eta gas gehiago dauke. Orduan gas horrek ere nahi du ateatzea. Orduan zer egiten du, azkenean pilatzen dira gas bat, beste gas bat, eta gero eta burbuia horiek gero eta handiagoak izaten dira, eta gero ez egiten du, lertu. Hori da esplosiboa izatea. Eta magma azidoek oraindik eta basikoak baino askoz ere lerkorragoak dira. Porque gainera taponatu egiten dituztelako volkanaren ahoiek. Eta horrek egiten duna da, orain gehiago pilatu, eta hori presio horrenbestekoa da, azkenean dena lertuten. Bai, hori, eta gero, Krakatoaren kasu apatu duzunez, Krakatoan gertatu izan zan, ganbara mamatikoan, hau da, magma zegoen hor gordeta, lurbarnien bai, baina azaletik oso gertu, sumendize volkana apurtu zan, eta arrakaletik sartu zan itsasoko ure, barrure. Eta itsasoko ure, lurrundu zan bapatien kontaktua magmarekin, eta, klaro, espansio ikargarria mozan. Hori gertaten da, sartaginean olizio badekozu, eta botaten baduzu, ur apurtxu bet, olizio hortan, irekiten dagoen sekulako txinpartak edazten dira zorreta, bai, hori gertatu zen. Krakatoan hori gertatu zen. Nahaztu zala itsasoko ure, proportzio txikian hori, bai, proportzio txiki izan bida, Porque batatzen baduzu sarteginen, litro bat urez da gertatzen ezer. Baina ur apurtxu bez sartzen bada, sistema magmatikoen kriston leherketa emoten da. Sekulako, hori dira leherketa garrantzitsuenak hor sistema volkanikoetan. Ura sartzen dinen kontaktuen magmarekin. Magmarekin kontaktua manuntzan eta egon da leherketa azkeneko 40 urtetan ezagutu da leherketarik bortitzenetariko bat izan. Santoriniko edo hor esan dut. Santorini. Santorinikoak ere, bai, Santorini martonikakoak ere horiek horrelak dira. Eta lehertzen dira baitaren magmaren konposizioa edolako basikoa, ez da La Palma bezalako lasaiak. Askoz ere azidoagoak dira, magmaren konposizioa azidoagoa da, gas gehiago duke, lehertzen danean, eta Pinatubo eta Nevador horri gehitu behar diogu volkan horien gainean zegoen glaziarrak urtu intziela, eta glaziar horiek, urtu ziren glaziar horiek magmarekin nastean oraindik eta bikoiztu edo hirukoiztu egin zutela lehertze hori. Beste ino galderaik? Neutakat bat, bueno, 3 baina. Hasieran Arturok erakutzira ben argazkisak bat bezu bioku zan. Da, nik horrek argazkisak ikustetsua zen bakotxin, esaten dut, gero igual ikustezu telebistan ez, La Palmako volkanan, hau zelan da, koladak zelan duzen da esatezu, hori zemat mobiuten da. Segundun zentimetro bat, da gero ikustezu hor jenti, ze honek ez egiten, hori jenti zelan olako lento baru hori koladi, ze izan zan, ze pasara jenti holan gelditzeko, ez? Koladak bai más lento. Basikoek badia gainera, La Palma ikusi ditugu ez, batzutan metro bat mugitzen zen ordu bete, 20 metro ordu bete, baina abiadura hori zukerrez gainditu dezake. Bai. Arazoa dukie, beste hauek, odei hauek. Horrek, dentsuak badie, hori maldan bera erortzen da, eta erortzen da, gravitatez maldan bera, eta aktual dauz, 70 kilometro orduko abiadura. Eta esan da bien bezala, 300 gradu zentigrado eramaten da odei horren barruan. Eta hori doan maldan behera, eta hemen tontor bat badau, tontor hori zeharkatu eta jarraitu aldau. Hori ze izango zan, lehen ezazune, ez da izinek esan da ben, fluxu, azto ja izena.
da volkanen munduan, ze oso impredezibleak, eta izugarrizko abiaduran doaz, eta ez dau harrapau eskero horrek ez teko zuzere. Ja. Besteak ondo zaindu eskero, eta abizatu eskero, eta prestatuta egon eskero, jende abizetako saiestu daitezke. Baina horiek ez da modurik. Neukengo beste bat. Amaieran ustot bai Ainoak esan da bela, ustot La Palmako adibidia zebizenela hori komentasunin, La Palmako volkanan lerketi aurre ikusi moru nahi zanela, ze 2017an ustot ezazule, baina lurrikara batzuk eta detektazinela, ez? Da, bale. Baina adibidez, volkan baten aktibidadi ez zileike, ez da, kristalesko bola batetik, lurrikarak detekta aurretik, ez zileike beste era batea, denpora geologikun ez da emoten periodotasun bat, ero olako zeo, ze... Bai, emoten da periodotasun bat, baina ez dira esan 6 urte eta 3 egunetara gertatuko da. Ja. Badakizu gutxi gora bera, 40 urtetik behin esan da bi hainbat aldiz, 40 urtetik behin La Palman egongo da prozesu bat. Ja, baina ez zileike hilartan fino, ez? Hori da, adibidez, Kalifornia, no? San Andreseko jai igual entzun duzue, pelikularen bat ikusi duzue. Badakizi egun urtetik behin lurrikara handi bat gertatuko dela. Azkenan 1906 urtean gertatu zen. San Francisco hiri guztia suntsitu egin zuen. 120 urte pasatu die eta badakizi datorrela. Edozein momentutan gertatu leike. Ja. Baina zer dengo San Francisco guztia guztu eta jakin barik lurrikara noiz gertatuko da, orduen prozesu volkanikoekin antzera gertatzen da. Badakizu datorrela, badakizu, baina azken momentura arte ezin jozu goma bezalako 2 milioi pertsonetako hiri bat ustu, jakin barik, argi ukin barik datorren edo ez datorren. Adibidez, Minatu inguruan zen izanak, ez ekitenak volkanik egiten zela, posmente bizi izan ziren eta inoiz ez zan aktibidade egio. Bai, zerimen batzuen lurrikara bat, ez ekiten benetan volkanaren izango zenik, Orduan, batzutan, ikusten duzutenez, behi, hau da, lerkortasun indize altuagoa dutenak, ez dira hain maiz ematen beraien lerkortagoa. Bat eta lerkorragoa izan bere maiztasuna, lertzen maiztasun hori txikitzen da. Eta aldiz, askoz ere, kumbregiaka bi motakoa izango da, horrelakoak, behi astero egon daiteke erupzioan, edo urtero egon leike, edo batzuk esan dugun bezala, Arturok esan dugun bezala, Stromboli eta guztiak nataiek, egunero dago. Stromboli oso turistiko, lekut oso turistikoa da, eta jendeak joaten da, argazkiak ataraten volkanaren lehertze prozesu horri. Eta badakizi ez dakit zenbat minuturo, gabero lertze txiki bat egoten dela. Orduan jende egoten da zain, hori argazkiak atarateko eta buelta egiten da. Eta gabaz, argazkiak izugarriak dira, La Palman ikusi ditugun moduko gabazko isuri horiek eta leherkortasun prozesu horiek ikusgarriak dira. Baina Stromboliarena da, juguete. Orduan ez da inolako arriskurik. Oain dela 3 urte egon zan beste volkan bat itsasondoan hor, El Hierro, ondoan. Badauka zer ikusirik La Palman episodio honekin, horrek zeo zer iragartzen dago, igual orokorren Kanarietan volkanismo berpizten ari da, edo... Kanariar uarte guztiak uarte volkanikoetik. Orduan, batzutan volkanismo prozesu hori ematen da uraren gainetik, La Palmako kasuen moduan, eta badoz beste arrakala batzuk, ozeanoan bukatzen da bienak. Orduen magma, segun ze arrakaletatik doan gora, urten leike betiko bideetatik, La Palma uartetik, edo bide berri bat aurkitzen du, itsasazpian sortu leike. Orduan, hor, Kanariar uarte gehienetan, azpian badago magmatismo kopuru bat. Eta denborarekin, leku batean edo bestean, jarraituko dituzte erupzio hauek gertatzen. Eta batzutan itsasoazpian da, eta beste batzutan ez deko zer desberdinik. Prozesu berdinaren barruan dago, baina ez deko itsasoan gertatziaren edo kontinente edo uartean, ez deko zer ikusi.
bateako Etiopian danakil, horretauke magni ikusi itxezu, inoiz eukira kolada batzuk, baina bestelan mantenitzen da gitxi gora bera, metro bagora bera, horrek momentu baten estandaileike, ero... Afrikako hiek, Bai. momentu honetan gainera altamenekoa dago aktibitatean. Ni aragungoko Etiopian dago. Behiena, bai. Afrikako orriztian daudena, bai. Batzuk... Aragon beste... Bai, bestaldian. Bai, badaude hor volkan berezi batzuk, karbonatita, ondolontonen gai, deitzen den volkan bat, adibidez horrek ere nahiko urtean, behin edo bitan, urtean behin, urtero behin edo ematen du erupzioak izaten. Zerestik erupzioari ez dago, bintatxe direntzat, horretak inoiz eukizan dago, eta etxezunera magma bera ikusi. Bai. Eta marroiak dira, ez dira oso magma, bai. Gabaz ikusi genuen, da orduan, gareko kolore hori, baina... Bai, badago beste bat, lako bat dakuna, Etiopian dagona, eta oso lasaia da, behin zerokoa da, ez da hori, nahi gogoratzen. Hau da, danakil. Porque hor pila badaude. Baina badaude Etiopian batzuk oso lasaia daudenak, eta baita ere laku laba daudenak. Betetzen danean laku hori, gainezka egiten du eta laba. Horrek biztezunera bera laba irakitzen. Bai, irakiten, bai. Momentu batean laba gehiago izten badalako horretara, lapiko baten moduan. Dekozu hor danak lapikoaren topera, pura gehiago sartzen duzu, isuri egingo da, eta kolabatxo bat emango du, eta berriro bete arte, horren da lasek lasai. Eta gero bai egia da Afrikako hauek, adibidez, karbonatita oso magma berezia dira, askoz temperatura txikikoakoa dira, 200 gradu zentigrado hauek daukate, 1000 gradu, 900 gradu zentigrado, eta hor, badaude leku batzuk oso magma bereziak direnak, eta bakarrik 5 gradu zentigrado dituztenak. Eta oingarritzen dituzte Serengetiko Parke Nazionaleko terreno guztiak. Eta horregatik dago gero horrelako biodibertsitatea eta belar guztia Serengetiko volkan horren inguruan, adibidez. Ez dute dana bakarrik deuseztatzea ekartzen, bere alde honak ere ekartzen ditu. Guzti hau, La Palmako erraun guzti horiek ongarri dira. Egia da, momentu honetan, labakola dauden lekutan, malpaiz deitzen zaio, zergatik, ez zintalako bertan bizi, ez da, baina bai errauntzak eta guzti hori ongarri dira zoruarentzat. Deskomposatzen dute dira, euriarekin eta gero ongarri bezala bidurtzen dela. Hemetik 10 urtera plataforma berriago. Bueno, ez dira La Palmako arrokak, baina dira La Palmako volkanetik irten diren moduko arrokak. Baten kuriosidadea badauko ikusteko zer urten da La Palmako volkanaren agotik, hemen daude adibide. Jenti, joan aurretik, magma zakiak dira. Oso fina, ja, hau txabezulako da.